Alegindu nintzen azaltzen koherentziaz Europako struktura berrian zer gertatzen den. Europak behar bada arazo globalei aurre egiteko guk banan-banan ezin dugu aldaketa klimatikoari, dumping sozialari edo energiaren arazoei aurre egin. Banan-banan ezin dugu egin. Gu zer eskatzen dugu, horrelako arloetan Europako programa sakon bat egon behar duela. Energiari buruz, Europak markatu behar dau, nola lortuko dugun energia, zenbat beharrezan daukagu. Batez ere, energiaren presioa estatu guztientzako berdina izateko. Eta horrela mozten duzu, batetik, munduan energiaren arloan dagoen arazoa, eta bestetik, enpresa guztiak Europa mailan kompetitibitateare arloan baldintza berdinak izatea energiako arloan. Eta horrelako gaietan pentsatzen dugu estatu guztiak kompetentziak Europara eta Europako instituzioek bialdu eta eman behar ziola, baina hortik bera txostenak ere esaten dute arazoak eta innovazioa ere konpontzen direla hobeto hurbiltasunarekin. Beraz, kompetentziak goraz eta kompetentziak beraz. Eta guk uste dugu Europa Federal batean estruktura horizontalagoa izango dela, eta hor tokia ikusten dugu. Zaten duena, eske hori da kontradizioa. Ez da kontradizioa. Edo orain hartutako neurriak esaten dugunen Europa behar dugu supervisio ekonomika eta finanziora egindanean. Orain supervisioa Europak egingo da, banketzena, aurrekontuena, eta zer gertatu da? Estatu guztiak kompetentziak eman diotela Europako instituzioei. Orain ez dira ja estatuen kompetentziak. Beraz, guk badaukagu ekonomia reala, plangintza, programak, innovazioa, hainbat eta hainbat arlo, bai, gure kompetentzia nahi dugu. Eta gainera, gure kasuan, sistema fiskal propio badaukagu. Beraz, estatu baten posizioa izateko guztia daukagu. Eredu ekonomiko eta sozial badaukagu. Eta ez daukaz errikusirik Espainiarekin. Beraz, gu badaukagu kondizio horiek esateko nola nahi dugun Europan egon. Ez da kontradizioa. Beste gauza bada, ez gura izatea hori onartu.